Martxan eta hau de horrera etarri beharko dugu.
amabi segundu hartu dut nahi denbora. Ondo asko berezitako txalo da gemendu. Alaba, Arkaitz, Jone. Lanak amaituta. Beraz, denbora. Ordu bete eta 42 segundu, 60 euroneko. Gutzi dezaiogun atxeden hartzen Arkaitzei, beste lau protagonista behar ditugu hemen. Jarraian, lau aizkolarik azkeneko saioa. Hau egai, dutena, ere, emango dutela. 16 minutu, 12 segundu orain. Denbora, 16 minutu eta 17 segundu. Eta gaurko hiru lanetan nagusitu indira. Odei Ezpeleta eta Lehorriaga bigarrena. Orain lanak amaitzeko, gaurko gur lanak amaitzeko. Unai Otaegi eta Aitor Urteaga. Egurra erditutakoan ikusi da denboratik nahiko goitik guntzala, lan minitu luze. Ala ere eta ez dakite balorazioaren bigarren zatian da, 29 segundu azkarrago egin duzula mendiko jira. Eta orain zure balorazioa nola ikusten duzu? Baita bi zati horiek, egurrarenak eta mendikoa. Bueno, ba... Magainik egun etorri horretik lehenago esan duten bezala gustuko egurre ez dugu bilau eta egurren lana izango zala. Gero bigarren aldetik adar bat atazait eta horreke ba, bueno, galera ondigo hain digu. Ni uste ba izkoran ondo haitu nahi zela eta kortea ba, ondo atadeula. Baina alare ba igual baliza ondisa marra eman dugu ba, izkoran. Eta gero ba korrika hasi nahi zenen pixkat buelta ematea kostatu intzait. Baina, bueno, gero azkenako ba, buelta eman dugu, eta gero ja behin gurutzea ikututakon ba, beraka ba, alik eta azkaren jisten saiatu geha, eta, bueno, bigarren alde hori behak egin zon denbora baino bese guain dugu, baina alare behak esan barra dugu, behak kriston denbora inda dakala, eta kriston meritu gara behak egin dago lana. Bueno, eta bera esaten dugunean, Javier Elorriaga eta zaigara, gertuan da, etorriko alda Javier Elorriaga.